zientifiko eta tekniko serioak, baizik eta baita ere plangintzarako balio izan duten txostena. Guzti horietatik biziran ozen egin ditugun aldarrikapenak. Bata, aurrekontuetan natur balioen ustiapena eta kontserbazioa bereiztea. Guretzat garrantzitsua den lehenengo puntua. Eta bigarrena, natur ondarearen ustiapenaren plangintzetan eragile sozialak, alegia naturzaleak eta naturaren aldeko aktivistak edo ekintzaileak kontuan hartzea. Gure ahotsa plangintzarietara ekartzea. Gure ustez, Gipuzkoako Foru Aldundiko mendietako eta natura inguruneko zuzendaritza nagusiak orain arte eta oraindik ere bereziki bi lobbyen interesei erantzuten die. Batetik, egurraren negozioan interesak dituzten basojaben elkarteari, GBI, eta bestetik, Ehiza Federazioari. Batzuek zein besteak, bidea beti ireki izan dute Foru Aldundian eta haiekiko harreman zuzenak izan dituzte. Hori, ulertzekoa da, kontuan izanik, bi lobby horiek dituzten interesak, baina ezin dugu ahaztu batzuk eta beste ustiatzen dutena guztiona den ondare naturala dela. Eta hori da justu Aldundiko arduradunei adierazten diegu. Guztiona den eta lehentasunez babestu beharko luketen ondare naturala eta balio ekonomiko publikoak, horretik jartzen dituztenak, gutxi batzuen interes pribatuan menpe jarri dituzte.